Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Atzean utzi ditugu asteburuko eguzkizpiak eta goizean goizetik euria izan dugu lagun badirudi giro iluna gauera arte iraungo duela. Goibel dago zeru eta goibel gaudegu. Gaur azaroko 25 da. Astelehena, urteko 330 eguna, baina gauza guztien gainetik emakumeen aurkako indarkeria ezabatzeko nazioarteko eguna. Gainera, 25 urte egiten ditu egunak gaur. Nazio Batuen erakundeko biltzar nagusiak 89an erabaki zuen eguna hau ezartzea. Izan ere, 81 geroztik emakumearen eskubidearen aldeko militante eta aktivistek azaroaren 25 genero indarkeriaren aurkako protesta eta oroimen egun gisa ikusten zuen. Egun hau mirabalaizpen omenez aukeratu zuten, Dominikar Errepublikako 3 ekintzaile politiko izan ziren. 1960an Bortizki eraiak izan zirenak. Patria Minerva eta Maria Teresa Mirabal, Las Mariposas, zuen omenez doa hau. Era noche de noviembre, allá arriba en la montaña, por un camino al abismo, el tirano de la muerte seguía a las 3 hermanas. Junto al dulce claro arroyo, con olor a junco y musgo, sombras, fantasmas, desvelos. 25 urte pasa dira eguna sortu zenetik eta gezurra dirudien arren badirudi hasierako puntuan gaudela. Horregatik, aurten, emakumearen aurkako indarkeria zalantzan jartzen dituzten mezuen aurka egingo dute manifestazioa askotan. Tamalez, azken urtean indarra hartu dutelako indarkeria matxistaren diskurtso ukatzaiek. Emakumeen eskubideetan izandako aurrerapenen aurreko erreakzio horrek, emakumeen aurkako indarkeria gutxiesten dute eta oso arriskutsuak dira. Izan ere indarkeria matxista ukatzearen alde egitea da. Nazio Batuen erakundeak ere ohartarazi du feminismoaren eta berdintasunaren aurrerapenen aurrean mundu mailako erreakzio baten aurrean gaudela. Horrek misoginiak gero eta normalizatuagoa izatea dakar, batez ere esparru digitaletan, gazteriak gehien kontsumitzen duen eremuan. Berriro ere komentario bat, matxiruloaren ahotik alat, bortxaketa bat, zenbat dira gaur, gizarte honek jipoitutakoa. Irainek ere indartzen dute normalizatutako matxismoa. Ikusiala ez, oraindik dira. Ostiralean hitz egin genizuen manosferaz. Foroen, webguneen, blogeen, YouTubeko kanalen eta misoginiaz betetako maskulinotasunaren defentsak markatutako profilen interneten bidezko unibertsoaz. Maskulinitate zaharra ingurune digital berrietara egokituta. Diskurtso feministaren aurka dauden gizonak, berdintasunaren aldeko ekimenen aurrean mehatxatuta sentitzen diren gizonak, komunitatea sortzen ari dira sarean. Eta diskurtsoren aurrean emakumeen aurkako indarkeria matxistaren datuek gogorazten digute arazoa egiturazkoa dela. Si me matan cuando me encuentren, que digan siempre que fui cantora viviendo sueños que como todas crecí con miedo y aún así salí sola. Urtea ere ez genuen lasai hasi, ezin garelako lasai bizi. Beraz, indarkeria matxista asmakizun bat dela dioten guztientzat ona hemen hainbat lerroburu. Urtarrilak bat, gizon bat atxilotu dute Iruñeko diskoteka baten inguruan neska adingabe bati sexu erasoa egiteagatik. Urtarriak 5, gizon bat atxilotu dute Gasteizen, emakume bat atxiki eta mehatxatzea leporatuta. Urtarriak 14, gizon bat atxilotu dute Tuteran bikotekidea jotzagatik 4 zauritzeraino.
Urtarriak 26, ertzain bat isuna ordaintzera zigortu dute indarkeria matxistaren biktima bati sexu erasoa egiteagatik. Hori baino gauza larriagorik. Berriak idatziko dituta zaletan, behintzat irakur ditzazun biluzten euzunetan, aginteak men egiten dizunetan, aurkituko nauzu hemen, izango naizkemen, ukitzen den gorputzoro, mintzen den bihotzoro da nirea, ustelduko zaitu, libratzen zaituzten kartzeletan, ustelduko zaitu, libratzen zaituzten. Urtarriak 27, gizon bat atxilotu dute Tolosaldeko osteopatia kontsultategi batean sexu erasoagatik 2 salaketa jaso ostean. Urtarriak 30, Tolosako osteopataren aurkako 3. salaketa aurkeztu dute. Otsaiak 6, 7. biktima batek Tolosako osteopata salatu du. Otsaiak 14, 2 atxilotu Galdakaon, trukean opariak jasotzen zituzten 6 adingaberi sexu erasoa egitea egotzita. Martxoak 8, 6 urteko kartzela zigorra Iruñeko gizon batentzat, adingabe bat bortxatzagatik. Martxoak 11, gizon bat atxilotu dute Gasteizen bikotekidea sastatzeagatik. Apirilak 5, 10 urteko zigorra ezarri diote Iruñerriko gizon bati, 5 urtez alaba ordeari sexu erasoak egiteagatik. Miau, miau, me parto con tus chistes, río con la boca llena, me hablas con miedo. Apirilak 14, gizon batek sexu erasoa egin dio 9 urteko neskatu bati Nafarroan. Apirilak 15, emakume bat oso larri Ziburuko hotel bateko 5. solairutik erori ondoren bikotekidea atxilotuta. Maiatzak 3, hilik aurkitu dute indarkeria zantzuekin Ziburun hotel bateko balkoitik erori eta larri zauritu zen emakumea. Maiatza zen eta Donibane Loizunen lehen erailketa matxista baten berri izan genuen. Euskal Herrian 2024 urtean emandako lehena, baina ez azkena. Ekaina jakin genuen urrengoaren berri. Laure Zatxelo. 43 urteko emakume bat desagertu zen ekainaren 21 Urruñan, eta prokuradoreak ikerketa abiatu zuen ustezko hilketagatik. Haren senarra atxilotu eta behin-behinean preso sartu zuten Frantziako poliziak. Olvide sus nombres, por favor, señor presidente. Por todas las compas marchando en Reforma, por todas las morras peleando en Sonora, por las... Uztailako 26, Eneritz Argintxona, Kostarrikan voluntari ibilitako neska bat Panamara joan zen egun batzuk igarotzera, eta hango uarte batean agertu zen bere gorpua. Poliziak 2 gizon atxilotu zituen eta feminizidio gisa ari dira ikertzen. Iraiak 12, Janeli González, 31 urteko emakume bat hil zuen bere bikotekideak arma zuri batekin Bilboko Santutxu auzoan. Urriak 9, Kaile Bilar Pons, Iruñako lokal batean hil zuten 20 urteko emakumea. Erasotzaileak hainbat labankada eman zizkion bularraldean. Zeruak aldea estatuak dardarka epaile legedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin, egan irtetzean. Aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joaten. Ba hori, goibel dagoela giroa gaur, baina euri mugimendu feministak kaleak hartuko ditue gaur. Gasteiz, San Anton plazatik abiatuta, 7etan. Bilbo, Jesusen bihotzetik aterako dira 7etan eta Iruñean, Gazteluko plazan batuko dira 8etan. Donostian bulebarratik aterako dira 7etan eta Baionan herriko etxeko aurrean elkartuko dira 6etan. Beste egin bat herri eta hirietan ere deialdiak egin dituzte. Beraz, galdetu eta agertu. Guk bitartean irratsaio bat egingo dugu, adibidez, Josune Belezten Mendizabalekin hitz egingo dugu. Ekain beretik ere datorren Soihartze osa izango dugu bertan museoaz eta historia horraz hitz egiten. Eta puripurian dauden telesail eta pelikuletaz hitz egingo dizuegu. Patxo Telleriari izango dugu telefonoaren bestaldean eta beste hainbat kontu zuekin urrengo 2 orduetan. Entzuleok, azaroak 25 ditu gaur eta astelena da ongi etorri guztioi. Bigarren kafera naiz irratian zarete.
Zuekin entzuleok, Eire Maia Manterola, egunon? Egunon gaur erdizka. Erdizka. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandia, egunon Goiuri? Egunon. Izketan ari zeizuena, Iñigo Asensio Elurbide, gaur bigarren kafeak 867 du, goizak 10:18, azaroak 25, gu 3, zuek 1000, urrengo 2 orduetan, bat osatzeko asmotan, edo bat egiteko asmotan. Ongi etorri, bigarren kafean zarete, Naiz Irratian. Los perfumes de Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que de repente me escuchen y se compinchen. Os lo tengo dicho, os lo dejo hecho al punto. La teoría King Kong no apunta, facilito tronco. Deja de poner impedimentos, deja de ser un experimento. Déjame ser otra cosa que no sea un cuerpo. Deja de follarme con los ojos ya de paso cuando paso por la calle. Goizeko 10:19 ja 10:20 eta hementxe gara maite duten tarteari bide egiteko, txatera begirare jarriko gara. Gorka galdetu digu, ea zer den militante izatea. Bera, bertso militantea dela. Ze galdera ona. Militante izatea da, sinesten duzun kausa baten alde, gorputza jartzea. Bum. Bere maite duta dio dela ostiralean sorpresa bat izango degula. Zumarragan Imanol Gurrutxagarekin. Bale, txoin, baina ja balin badakigu. Non eta noiz, ja sorpresa. Eta zeinekin. Bueno, eta zeinekin, ez dakigu zer, baina ja sorpresaren misterio asko argitu dizkigu zuen. Erita Brokosek dio egunon, egunon guztioi, egunon entzuleok, nahi baduzu zuen maite dut elkar banatu gure txatean, edota 6-8-8-7-2-4-4 telefonoan, WhatsAppez edo Telegramez, goratu behar dugu Telegramare zegiratzea, hau asko dira hemen, pantaila asko, baina tira. 6-8-8-7-2-4-4 bigarren kafearen telefonoa, bertan, egin dezakezue, zuen maite dutaren ekarpena edo. Eire Maia Manterola. Egunon. Egunon, zein zure maite duta? Maite dut ez da, otanakoa? Ez dakit, nera aste burua esan nuke. Nereko herriakoak behingoz koordinatu geha, plan, osatu bat iteko. Eta aste burontan jaka jungea, kriston apartamentu handi batea. Era, jaka jontzea. Bai, nera hotzak dan asateu. Eta... Barkatu, hori, pixkat fifiazea lako da. Ez, dana juntauta. Pixkat fifiazea. Asuntua. Zer hau zauna, fife kontzeptu erakutsi idan pertsonari fifea dela esatea. Pixka bat fife bada. Baietz? Bueno, a ver, furbo. Ez. Baina, ostiral gauian, koarrian, hola, rifirrefe txikitxo bat sortu zen. Epa! Mendira jonber ginalako larun bat goizian, eta batek esatezun, nahizula, mendibuelta txiki bat eman, normala, batzuk ez dakau kapazitate fisiko bat hori. Zer da mendibuelta txiki bat, zer da normala? Desnivel gutxikin, eta zirkularra. Vale. Jakan desnivel gutxi eta zirkularra. Ez da oso errisa, Bueno, jakak egia da, altura bat hartzen dezunean hor, jaka inguruan buelta eskategin daiteke, hola, kriston mendiak igo gabe, alege inguruan. Laku poliak edo, Alare, ez gaudo dituta. Osea, ez gaudo dituta. Eta larumatiko izan, han abiatu ginean,
Eta kontura haure zinanin, elur pilo bat zeola, hase ginen buelta ematen eta horren ginen 5 orduz, batida bat zeon bitartean, gure gan 3 metrota basurdiak hiltzen aizian eta tiroak entzutean etengabe. 6 hilabetenoak irola gabe eta bueno, kriston gorra izan zen. Hemendikan goraintziak eiresai lagundu izanagatikan hori, bueno, bide hori bukatzen. Eta hori dan ere maite dut eza, kasu hontan, bakit euskalduna naizela, baino nei mendizaletasun hori kostatu ite zait asko horri integratzea. Duela gutxi nire kontatu nuen hemen horbaran egon ginela, eta gogoan dut antxere mendi bueltaskat egitera joan, eta tiroak entzuten hasi ginela, eta horre basurde batidak egiten ari ziren. Behintzat bidean aurrera jarraituta, seinale bat jarrita zaukaten, eta todoterreno bat, nola baita bisatzeko, mendik ez zaitezte pasa, eta txukun xamar, baina gira da inseguridade desente sortzen duela tiroak olak gertu entzuteak. Ez que ikusin genituen historiak. Osa, etengabe eta holako eskopeta batekin ikusten genituen, bidea zeiran ebai jartzen peligro batida, eta ja, ni hasi nintzen pixkat, larritasun hori sustatzen. Eta hasi nintzen, ezin deus hartu honea, bueno, baso esan bat zeon, itzen genu berekin, eta esan zegoen lasai juteko, baina nik uste basurdatik 5 metrota duen ginela gutxi gora bera. Gero bukaran 6 ikusen genituen remolke baten hilda. Orduan, bueno, hemen gaude. Hortxe, hori, laburpena. Respirar para sacar la voz, despegar tan lejos como un águila veloz. Respirar un futuro esplendor, cobra más sentido si lo creamos los dos. Liberarse de todo el pudor. Prest. Goiuri, zure maite duterako presta? Bai, maite dut eza. Zer sorpresa! Gaur maite dut eza, zarako 25. Ni prest nago baina, zue presta hodete? Bota. Vale, igo musika pixka bat itxeran. Tengo los bolsillos vacíos, los labios partidos, la piel con escama cada vez que miro hacia el vacío. Egun bereko bi albiste, 2024ko urriak 23. Gizon bat atxilotu dute Angelun, 75 urteko emakume bati sexu erasoa egitea egotzita. Eta beste albiste bat, egun berekoa. 20 urteko gazte bat atxilotu dute Bokalen, 7 urteko adingabe bat bortxatzea egotzita. 7 urte batek, 75 besteak, eta tartean bizitza oso bat beldurrez. Berdin diolako zenbat urte dauzkazun. Printzesen kamiseta daramazun edo kozinatzeko aurreko mantala. 5 axola diolako zein hizkuntza hitz egiten duzun. Zein den zure ogibidea. Aurre eskolako ikaslea zaren edo unibertsitateko irakaslea. Eta berdin diolako zein harreman duzun erasotzailearekin. Taberna batean ikusi zaituen ez ezagun bat den edo zure senarra. Dominik Pelikotek dio txakur bat bezala hilko dela. Eta analogietan murgilduta nik esan nahi diot zaunka egin nahi dio dela ez tarri aurratu arte. Eta kosk egin nahi dio dela, ozkada, aginkada eta koskada bakoitzarekin odolustu arte. Eta naiz eta nik egin ozka, neronik beharko dudala amorruaren aurkako txertoa. Ez zaidalako amorru gehiago sartzen gorputzen. Cada letra afilada hasta la cresta de la oleada, sin pena ni gloria, escribir esta historia. El tema no es caerse, levantarse es la victoria. Venir de vuelta, abrir la puerta, estar resuelta, estar alerta, sacar la voz que estaba muerta y hacer la orquesta. Baina berak, badaki hori, horregatik dio txakur bat bezala hilko dela. Eta ni ez naiz txakurren beldur. Asko zikara handiagoa sortzen didate beste mota bateko animaliek. Eraso baten berri dutenean isilik geratu nahi dutenek, indarkeria matxistaren aurkako neurririk hartu nahi zutenek, eta emakumeek neurriak hartzen dituztenean, erotzat jotzen dituztenek. Baina hau dena ez da berria. Horregatik, zerbaitegatik dio esaldi zar batek, gizona dela, txakurraren lagunik onena. Traga saga tras saga, raspa con su amarga espátula, huérfanos hace de brújula, se lúcida lenta en celo, blanca el arma, blanco el pelo, su blanca cara de crápula. Esta décima espinela, la que
crece, cada pena suelta voz, cada tos, pensando en sacarle voz. Goizeko 10:28 eta oraindik maite dutak kontatzeko dauzkagu. Zuenak ere esan da bezala bidali gure txatera edota gure WhatsAppera 688-722-544 telefonora 688-722-544. Bateko piezak elkartzen ez duen zeru bat, txamponok besterik izanez, behar izanak ase beharrez. Liburua la kafia. Aspaldiz genuen Javier Moguruzaren kantu hau jartzen izango da bigarren kafeko kanturik entzunenetakoa, baina denbora pasada entzun gabe. Goiuri, Inigo, Josune, Eire hemen musuak bialtzen ditu Edita Brokosek, eta Josune aipatu duen horretan, urduri dago Josune, zenik mikrofona itxitan eukan, horrelaxe behar duta, eta berak iriki du, nik uste dut asko daukelako kontatzeko. Josune Belez de Mendizabal, egunon? Egunon. Impaziente hori? Que ba, nada. Gaur naiz besterdia. Zeren besterdia zara barkatu, Josune? Bai, Eirerena. Eire gezan du erdixka daola gaur, ni besterdia. Bai, holaxe. Bai, izan dugu aste potentia. Batzutan ere, asteburua ailegatzen denean esaten dugu, ez da, asteburua? Gure asteburua egun bakarrekoa izan da. Eta egon gara hemen Gasteizen antzerkia murgilduta erabat, Daisy Crazy pieza egiten. Ezagutzen baldin bauzue, jakingo zue dela oso fisikoa, oso exigentea, bai, 20 minutu eskaz irauten du, baina 2 pas egin ditugu egunero, 8 minutuko aldearekin, hau da, jaso dana, jaso txaloak ere bai, eta benga, beste bat, eta holan, pixkat zurrunbili horretan ibili gara. Eta gaur oso gaizki indut ez dakita haizeagatik, euria, amets gaiztoak izan ditut, bai, oso kuriosoa izan da. Eta nere maite duta, hori da galdetu dira zuena, ez da? Nere maite duta dago pixkat erlazionatua, asteburu honetako kritika batekin, egin diguten kritika batekin. Asko ere ez dizkigute egiten, ez? Diot idatziz, kasunetan izan da Alkorreon. Eta, holako xeak ere gertatzen dira, zergatik ez? Egin zuenak, esan zigun, oso ondo ez dakizu, eta abisatuko dizu, noiz aterako den, bale. Eta atera denean, ni pozpozik jun nintzen, justo egun horretan neukan beste kolaborazio bat, Radio Vitorian kolaborazio bat egiten dut, humorezkoa, eta ara jun nintzen, eta atea gara egunkarian eta kritika bat egin digute, eta nahi pentsatu nuen, ona izango zela. Aha, guztion aurrean ireki, egunkaria, eta plas. Izan zen ona, baina nik oso ondo hartu nuen, eta are gehiago konpartitu nuen gero saretan, ia dena jartzen dut, eta iruditu zitaidan zentsura itxusia izango litzatekela, eta zergatik ez. Eta hori nire maite duta, ez dakit, batzuei harrigarria egin zitzaien jolin, baina esate dizue gauza bat ona eta bestea txarra, ez? Eta nik titulatu nuen hau erdera zenez, una de cal y otra de arena. Ze, por cierto, nik ez dakit zein den ona bi horietan. Eta, sekulan ez dakit. Area da ona eta area da txarra. Naiz eta, gure imaginarioan, kare biziak, zoritxarrez eta estatu terrorismoaren ondorioz beste konotazio batzuek dituen. Baina baserri bat txuriz pintatzerakoan, kareak txuritzen du eta areak ez du kolore askorik ematen. Uste dut horti datorrela. Tira. Inoiz galdetu dudanean, horrela azaldu didate, baina ez dago ikerketa zientifiko bat, bai ez tapen honen atzean. Beraz, entzuleok, maite dutik ez baduzu, baina zuzenketarik bai, 6-8-8-7-2-4 bota, eta esan, Asensio, hoi ez tegola, bale, ni ala azaldu zidaten bere garaian, galdero egin nunenean, eta orduan galdetu nuen joeta, zergatik daukagu karearen pertzepzio txarrori. Kare bizian, kalbiban topatu izan ditugulako, Euskal Herritar baino gehiago galen eta bestelako estatu terrorismoaren ekimenetan edo ekintzetan, ez? Eta horrek nolabait karea gure imaginarioan kokatu duelako, hori estatu terrorismoaren jardunetan, baina uste dut karea dela alde ona txuritzen duelako pareta pintatzerakoan. Uste dut.
Bitu, zera zalpen, entzulek zer dioten, baina ni balio dit, eta gainera bide batez esan dut, eta hau euskeraz nola esaten da. Eta hau aurkitu dut, hemen ere irekita, zuzenketarik norbaitek egin nahiko balu, egin, baina batean kale eta bestean bale. Horrela esaten da, bueno, ulertzen dut beto. Horro betu ulertzen dut, karea eta area baino, baina ondo. Eta hori izango nuke, hori nire maite duta, bueno, hori izan dela, ez? Lehenengo horrela, ez da izan ez da ere txarra, gero jendeak esaten zegoen, zueko ondo, baina testua, igual akaso, ondo ere bai, gainera, hau testatu dugu gaztelaniaz egin dugu, guk gaztelaniaz gauza gutxi ditugu, bueno, lesboebobek bezala ez, baina hau Pez Limboren konpainian geunden, eta hemen itzulpena egiten da. Beraz, publiko berria ere ikusi dugu, hor gure aurrean, eta bueno, hartu eman hori ere polita izan da. Beraz horien ere maite duta, gauza berriak. Kritika kontzeptu hori edo kontzertuen kronika edo arte estenikoen emanaldien kronikak eta pixkat faltan botatzen ditut. Da zerbait pixkat ez dena egiten, uste dut gure ekosistema txiki honetan ere zaila dela, kazetariok eta artistok oso gertu gaude, eta orduan esatea zerbait txarra, zerbaiten inguruan, arrotzagoa, zailagoa egiten da. Bueno, batzuk gustora egiten dituzte, O.C. Berdinen pentsatzen nahi nintzen, O.C. Hori da geratzen den gutxietakoa, Oskar Kubillo, el bueno, correo... nahiko genuen ez egotia. Beine... Ez dakit emakume batek egindako zerbait gustatu dute zaion azkeneko 15 urtetan. Oskar Kubillo garazo asko ditu, baina beste batzuen artean bere misoginia izango da. Bere kaspa mendikan ikusten. Niri behin kritikat egin zidan Josune, ez oso... Bueno, ez oso ona, ez kritika ona zan, baina esan zuen horlako zerbait ez, frontmana edo, nintzen di, postal koleksionistekin joen Bilboko biran, eta harmonikarekin zalantzati Bruce Springsteen ekarri zidan gogora. Eta pentsatu nuen, ez dakit, benetan kritika bat egin nahi zidan, zaplasteko bat eman nahi ote zidan, baina nahi, Bruce Springsteen ekarri bazintudan gogora, Kubillo, utzi zenidan losintxagiroan urte beterako. Zer eta Springsteen, ez? Baina intentzioa uste dut txarra zela, orduan, enuen oso ondo ulertu, eta ez dakit. Baina nik, kritika, naski, beste heldutasun batetik, eta baina askotan, ez, kontzertu batean, ze abesti jo diren, ze formatotan egin diren, sonido aldetik hau edo beste, edo, ez dakit, gustatzen zaizkit, egia da, gehienetan, gure kritikoak izan direla, gizonezkoak eta kritika horiek egin direla oso misoginiatik edo. Baina nik formatua bera gustatzen zait, egia da gero badiot, ekosistema hemen Julen Goikoetxeak ekarri du. La escasa destreza a la armónica del líder Íñigo que a veces evocaba en Springsteen. La escasa. Guala, chaval, líder deitu dizu, xa pasau. Nik enmarkatu nezake, evokaba Springsteen esaldi hori, irizait guapísimo. Bai. Bada, ez? Evokaba, osea, gaina betetzen zaizu golan hau, evokaba, osea, nio, la leche zara. Eta konturatu, Oskar Kubillok esan dizu, eta orduan konturatu zara. Orduan konturatu naiz, bai. Bueno, gauza izan diren, kritika batzuk nik batzutan eskartuko nitukela. Hori, kronika modura, errespetutik, baina iritzia eman da, kontzertu batzuk beti ez daude ondo, antzerki obra bat gustadakizuke edo ez, testu egin zaizu tal, bueno, ez dakit nahi interesgarria dut zaite, formato periodistiko bezala kronika kritikoaren edo kritiko kulturalaren paper hori, egia da gero, igual, ardatz batzuk edo markatu beharko genituzkela, misoginiatik egin ez daitezen edo horrelako kontuak. Eta nik badaukan ere maite duta, hemen zertan murgildu baino lehen, eta ja, ari gara luzatzen. Baina gaur goiz xamar esanatu naiz, eta oso goiz abiatu behar nuen, furgoneta tailerrera emateko eta bar, eta konturatu naiz bazegoela inguruan taberna bat irekita. Eta nire maite duta da goiz irekitzen duten tabernei. Pixkat insomnen klubak ero direlako. Antxe biltzen dira, dagoeneko argitu gabeko goiz hori luze xamar egiten ari zaien horiek, ez? Eta iruditzen zait, badaukala zerbait, ez? Egun argitu aurretik kafea zerbitzatzen duten espazioiek badutela goxotik, eta egia esan, hartu dietalako, ez dakit, insomnia inoiz bizi izan duenak badaki zer den, ez, goizean esnatu eta goiza luze gertatzea, ezin lo egitea, eta beraz, niretzate, benetan, maite duta taberna hoiei eta espazio hoiei, benetan horre sortzen delako nolabait
goibel xamarrak edo loari ezin helduta dabiltzan hoientzako, txoko lasai xamarrak. Goizeko 10:38 Gabonetako kantua jarriko dugu, Goiuriren pozerako, opari bat iritsi zaigu, eta hau beste bat. Bide batez opari bat iritsi zaigu, Julen Goikoetxea zuretzako opari bat da. Horrek esan nahi duzunean, etor zaitezkela bisitan bihar etortzeko da Julen Goikoetxea, baina bestela, badakizu. Mountain that Jesus is born. Go tell it to the mountain, over the hills, everywhere, go. Kronikak eta kritikak egiten hasita Gabonetako diskoa gustatzen baldin bazaizkizue, akaso James Taylorrek egindako hau bezalako Gabon kantu edo disko ederrik ez da egongo. Bueno. Gabonetakoa, pero a qué precio? Gabonetakoa, pero a qué precio? Ez dut ulertzen hori? Espektatiba asko jarrezko zu Goiuri kanta honekin. Bai, eta gero total dela Jesus is born, letra, gustatzen. Eskolapio izateko, nola dagoen, Over the hills and everywhere we'll go, telling on the mountain that Jesus is born. Nio barkatu, Gabon kantak maitatu eta Gabonak maitatu, baina Jesus is born gaizki ikusten duen pertsona bat ere, badut nire ondoan. Egunon! Egunon, ez gaur eserren nago, esan izan. Eta zen nahi du nik Gabonetako kantu batekin? Ez dakit, beste kantu bat nahi nuen, baina ez zer pasatzen, oso ondo ari zara. Ez, listo. Ingo dugu Gabonetako kantua berriro itxiko ditugu kajoian, eta benduaren 15 jarriko ditugu berriro. Fuera, listo, ez dugu Gabonetako kantu. Jesus is born esaten du kantu honek. Jesus is born. Ez gure kantu bezala, ez? Belengo atarian, estalpe batean, edo, Jesus jaio da, eta guazen. Baina gaur egun baude, olentzero. Ja. Bai, asko zubeak. Bueno, kubilatzen ari zara. Utziko dugu Jesus is born kantatzen James Taylor. Tapakea izango dugu. Tell it on the mountain, over the hills, everywhere. Tell it on the mountain that... Eta naizari kubilatzen, nire inguruko lagunen seme alabak zoratuta daude olentzerorekin. Denon. Dena doka bere tokia eta bere unea, bizitza. Jesus Christ is born. Jesus Christ. Josune Belez de Mendizabal, kanto jarri dut Goiuri goxatzeko, baina ez du helburua bete. Mikatza jaso dut James Taylorren kantonen bueltan, baina bide batez zure gaurko gaiak ere lotzen gaitu Gabonekin eta pentsatu dut aproposu. Bai, ez aserretu narekin, Goiuri, nik Gabonak ekarri ditut aipagai gaur txirri bueltara, por cierto, mikatza, hori zeinek esaten zuen, etek, mikatza. Ui, bale, hartu gara pixkat esnatzen, batez ere nik nire burua esaten diota. Os nieto lagunik gabe, Josune. Venga, guazen musika besiaten zuteraz. Hemen nago, bai. Ya está, bueltatu naiz. Begira, nik Gabonak oso gustoko ez ditut, baina hemen ja hasi dira albiste gehienak horren inguruan, eta albisteak ez badira ere Andra Marizuriaren plazatik nabauzu igaro, pum! Elkartuko zara edo topo ingo duzu aurrez aurre, olako hartz erraldoi batekin. Teddy Bear olako batekin. Bueno, ja abian dia Gabonak hemen Gasteizen, eta hasiko gara kronologikoki kontatzen. Bueno, aurreko, 22 izan zen, ostirala, nola nabilen ni. Gaurtzane Egiluz Naiara Rodríguez eta Laura Ugarte, kirolari paraloinpikoek, Arabakoak hauek, piztu dituzte Egoberretako argiak. Piztuta daude ja. Izan dia lehenak, Euskal Autonoma Erkidegoko hiriburuen artean, lehena Gasteiz aurten. Daia piztuta dauz, bai? Eta kasu Euskal Herri osokoak ere, bai, ez? Hori ja, ez da... Ego Euskal Herrikoak, bai, Iruñan honedik ez irutu. Zirutu zaineri, ez da? Edo ez? Bai. Baita nik ere, Ez da.
bueno, hortxe biltzen da, ez abendua sartzearekin edo. Asteburu honetan Donostian uste dut. Aipatu genuela Mikel Arantxunek abestu behar duela. Ui, su artifizial ikuskizun batekin. Ez dron ikuskizunekin. Hori da, dron. Llegaron los reyes a San Sebastián. Valentziara juntzien horiek ere bai, edo nola? Mikel Arantxun bizkat jarriko izuet. Ez eman dirua horrei. James Taylor, Mikel Arantxun... Jesus Christ is born. Vale, emakumeren aurkako indarkeriaren eguna dela, baina... Why did you choose violence? Zuek ekarri duzuen Mikel Arantxun nona, ez nik? Bai, barkatu. Baina, bale, ez du jarriko. Ez jarri nahi duzen, ez ditu zure eskubideak eta zure askatasuna mugatu nahi. Bai. Edo bai. Baliteke. Bai, esune, konta egozu. Bai, argituko dute, jarretuko dute argitzen pixka eta astelena, Gasteizko Egu Berrietako argien kontura. Bueno, beitu, datuak, nik horrekin flipatzen dut. Iaz baino 300.000 LED puntu gehiago egongo dira urten. Nik ez dakit, LED argiak edo non daude, ezta? Bueno, San Prudentzio kalea hori oso ezaguna da, ardialdean dagoen kalea da, hor bertan ere zinemak ditugu, Florida zinemak eta argizko sabaia bat instalatu dute, eta Florida pasalekuan ere bai, zuhaitzak argiz beteta daude. Hau egongo da, Egu Berrietako argi hauek arratsaldero 6-etatik 10 arte. Eta egun berezietan, abenduaren 24an eta 31an eta urtarrilaren 5ean eta olakoetan, goizeko 3 arte. Urtero izaten da olako ekimen berezia. Aurten aipatutako 3 kirolari hoiek, zuzenak taldeko saskibaloiko jokalariak dira, eta beraiek biztu dute, olako botoi bat zapaldu, eta hirian dauden argi hoiek guztiak piztu dituzte, Maider Etxebarria hemen Gasteizko alkatearekin batera. Baina hortaz aparte, aurtengo nobedadea izan da, eta, kuskusiatzen baldin bauzue pixkat sareetan eta horrela ikusiko duzue, izugarrizko grazia egin dit, porque, claro, aipatu dizuedan hartz handi hori, Andamari Zuriaren plazan jarritako hartza gero argia ere daukana, claro, hori montatzeko desmontatuta ailegatu zen. Burua batetik, gorputza bestetik, nahiko makabroa iruditu zait, ikustea, ez? Eta hori da urtengo nobedadea, baina ez da animali bakarra izango, berarekin batera ere nola ez azeri bat dago. Hor Andamari Zuriaren plazan, eta gero pinu bat ere bai, argiekin eta horrela. Baina ez dena, argazkiak ikusten ari naiz, eta, karo, da, burua alde batetik, gorputza beste aldetik, burua gaina horrela asfixiatu beharrean plastiko batekin. Saiatzen ari naiz, entzulei irakusten, baina egia da, oso tetriko dela, Oso. Ematen du, justo atzo gaina, ematen du prestatuta ekarri doala, baina ez, hola natxalde tonto hoietan ikuste dituzu filme tonto hoiek, ez dakit ikusi duzuen, nik enuen ezagutzen, Cocaine Bear. Hombre, noski bai, ikusten duzu, nik ez, ama, eta horrego nintzen ikusten, nik uste dut horregatik izaitu dela nik gaur amets gaiztoak. Da, hartz bat topatzen duena, jaten duena, kokaina, ez da? Pelikularen izenburuak dena esaten dizu. Cocaine Bear. Ezin duzu pelikula hori ikusi eta kexatu, nik enekien gai hau izango zenik, edo nik enuen hain pelikula raro espero, ezin duzu hori izan, izenburua da kokainazko hartza, eta hori da, hartzak kokainako. Gaztelaniaz oso bizioso. Eta hortxe, eta burua etorri zaidan, esan noen, Birgen Blankan dagoena izango da bere zenidea, akaso, ez dakit. Kuriosoa. Eta horrekin batera, gabonak ailegatu dira, eta begira nola ez, hemen, gure Olentzero, Mari Domingi, erregeak, ere bai, klaro, hemen guztietarako, ailegatuko dira, eta besteak beste ere bai, kontzertu pilo bat, merkatua, Mazoka izeneko, nik ustute denbora emango digula gero aurrerago nahi dut egunak aurrera egin ala garatzeko, baina Mazoka da ilustratzaileen azoka bat, iaz etzena egon, eta urten berriro bueltatzen da. Orduan, hainbat gauza ere prestatu dituzte, eta esan ere bai,
kulturaldetik ere, claro, umentzako eskaintza handia dagoela Gabonetan, eta besteak beste, eta umentzat izan ezik, helduentzat ere bai, eta nik gogo handia daukadana ikusteko da, nire Ariz Navarretak eta Kepa Errastik egiten duten zelan da, horrein etzaidaterako. Daramat egun guzti hauetan entzun nuenetik datarik gabeko postaleak Postatarik gabeko gutunak. Ondo, hori, Gasteizen izango dira abenduaren 19an, Gabonetako programazio kultural horren baitan. Eta horrela, baina nahi gabe murgilduta, aurten dena den, nire zait iruditu zait goiz dala, baina nik nahiko ondo daramatepe hau, momentuz esaten dut, baina Nik josune atzo jarri nuen Gabonetako zuaitza etxean. Ai, jartzen duzu ala, nik ez dut ezer jartzen. Bai, eta kalkulatu nuen, egia da, goiztela, ez? Baina atzo zen, zarako 24, eta orduan pentsatu nuen, Gabon gaua, abenduako 24, ia bete. Baina, klaro, ia bete honetan, tartean Durangoko azoka, ez? Orduan, aste bete oso bat, aprobetxatu gabe, zuaitza. Eta gero Tolosan ere, badaukagu, nire herrian, babarrunaren festa. Eta orduan, asteburu hori ere, lanpetuta, eta orduan, etxetik kanpo. Eta orduan, klaro, nik amortizatu egin behar dut, zuaitza jartzeak eskatzen didan esfortzua. Justifikatua dago erabat, goiuren. Eskerrik asko. Orduan pentsatu non. Kalkuluk egin nituen, eta esan non. Karo, hau esfortzua da, joan behar gordeta aukat beste leku batean, ekarri. Ez tekize, pilak argiak, ez tekize, bate bestea, eta esan non. Esfortzu honek merezi du, soilik, ia betez balin badaukat zuaitza. Eta orduan hori batzen. Esango izut, aitzakia hori bera ere, denboran zehar aprobetxatzearena eta esfortzu eta holan, nik atxiketuko niola nire lagun bati eta bere familiari ze hauek hasten dira oso goiz jaten polbo oroiak, olako gauza turroiak, baina nora zoaz, batzutan hasten dira urriaren amaieran. Eta bai, eta jazta, eta nik esan da, ni justo Gabonetan jaten ditut horiek, ze gauza ez da, ze bai gustoko ditut, baina hauek ere, ez dakit, esfortzuari rentabilitatea teatzearen alde edo, azten dira oso. Nigo gaur aritu da turroia jaten. Bai, agure bai. Nenegatik bazan, zutxart, promozioik ingabe, urte osoan zehar jango nune hori egia da. Ja daudenian, eske, hain goxua dago, jani merdala. Niko lulertzat. Bai, ikusten dezu, Josune, gu hemen ere, Gasteizen argiak piztu dituzte, eta orduan, osotasunean, zaudeten murgilduta Gabon kontuetan, hemen bestelekuetan argiak oraindik ez dira piztu, baina gu, arimaz behintzat, Gabonetan murgilduta gaude. Bai, eta opariak eta guzti. Netzako ez da oparirik ailegatu ala? Opari, eske bakarra iritsi da, eta Julen entzat da. Baina. Irizena beste opariren bat ikusiko dugu zure izena daraman Josune. Bai, baina Julen eta Josune, hori nahiko antzekoa. Igual begiratu ondo, a ber... Ez dizuen holan. Oso ondo, nik nire aldetik hause, argi hauekin utziko zaituztet, eta asteazkenean bueltatuko naiz beste gai batzuekin. Igual Gabonetan, igual murgilduta ez dauden beste kontu batzuekin. Izan badira, dana ez da monotematikoa. Baina, txikiera, jazta, nahi duenak ikusi Teddy Bear, Kokain Bear, etorra dila Gasteizen. Josune Berez hemen Izabal, zaindu asko. Bai, agur. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Ez dut inoiz ukatuko zer den onaino ekarri nauena. Horren da berotama urte, 1999an, espeleologo talde batek aurrikuntza oso garrantzitsu bat egin zuen zestoan, ekaingo aitzulua. Barruan zeudela historia aurreko pintura eta grabatuak deskubritu zituzten, paleolitoan eginak. Urola eskualdarentzat oso garrantzitsua izan zen aztarnategia ezagutuz. Denetatik ikusten hasia, ekeratu
Pintura horiek duela 14.000 urtekoak dira eta animaliak ageri da bertan. Esaterako zaldiak edota oreinak. Oso informazio esanguratsua agertu zen, honekin. Historia horreko garaiaietan komunitateak zituzten sinesmen eta bizimodua gehiago ezagutzeko aukera eman baitzuen. Erdara traketxetan mintzatzearena erez. Gaur egun, ekain bere kontserbazio bikainagatik egin ezaguna Iberiar penintsulako labarartearen adibide nabarmenetako bat bihurtuz eta 2008an UNESCOk munduko ondare izendatu zuelako. Honek arrazoi badu, aitzuloa sarrera aurrekorari mugatuta dago margolanak hobeto mantentzeko. Maitasunak izan dezan berak baino leku hobea ama. Arantzadi zientzia elkarteak eta Antxieta kultura elkarteak bat eginda bisita gidatu programa oso bat kontrolatu. Kostatzen nahi zaite, ezagata gotza. Bisita gidatu programa oso kontrolatu bat burutu zuen. Pertsona kopuru oso mugatu bati benetako ekain bisitatzeko aukera eman ziona. Baina arte ondare hori gizartera zabaldu beharra zegoelaren ustagatik ekaingo aitzularen erreplika bat eraikitzeko ideia sortu zen. Ekain berri. Ekain berrik orain dela 16 urte ireki zituen berateak. Bertan, ekain altzuloko margolan eta grabatuak ikusteko aukera dago. Aldi berean, benetako pintura horiek mantentzeko aukera emanez. Hainbat eskaintza ematen ditu museo honek. Adibidez, garaietako iztari bilakatzea, erabiltzen zuten materialarekin margotzea eta baita sua egitea ere. Bertan, langileen Zoiarte osa dugu gaur gurekin, bere lana azaltzeko eta ekain berri gertutik ezagutzeko. Egunon, Zoiarte? Egunon. Bueno, pixka bat kokatzeko, nola iritsi zinean zu ekain berrin lan egitera? Bueno, aipatu esan bezala oso ondo, nik duela 2 urte amaitu nun historia gradua Gasteizen, eta ondoren murgildu naiz pixkat derrigorrezko 2. hezkuntzako eta batxilergoko masterrateatzea, eta guain nago pixkat espezializatu nahian garaikideko historian. Orduan da galdera eta nola bukatuen nik hor historia horreko kobazulo baten lanian, ez? Pixkat karrera amaitzen nahi nitzala, nahi nun ja lan arruan, lan laboralian edo hasi pixkat historiakin lotutako gaiekin, eta aukera bikaina zan gure eskualdean dakagun ondare horrekin lanian aritzia, eta bat ezbe museo hortan sartzea. Eta nola bait, Zumaiko bertan lanian aritu zen lagun batekin hitzein nun, eta esan, suertia baldin dago, hartzen diaten. 2 urte berandu aurreko urtean deitu ziaten, bertan hasi nintzen lanian, eta ja, urte bat daramat bertan lanian. Eta hola esen. Erki. Zein da zure egunekotasuna ekain berrin? Demoraldian arabera pixkat aldatzen di joare bai ekain berriko gure lana ere bai, izango deu. Bi zatitan bezala banatzen dugu urtia, eta lehenengoa izango litzake iraiten deuna, da, eskolak hasten dianean, astelenetik ostiralera programa bat edo eskaintza dakau ume eta gaztei bideratutakoa. Lehenik eta behin eskaintzen diegu adinaren arabera bisita gidatu bat, erreplikan barnean bertan. Hori, aipatu bezala, adinaren arabera detaile gehiotan sartzea, teoriatan, eta gaztiekin, batez beda, pixkat lehenengo kontaktua iteako basuluekin, eta palelitoko labarartearekin, eta batez ere palelituakin. Ondoren pixkat sartzen geha tailerretan, izango ditzakena, adinaren arabera baita, batzukin margotu iten deu, beste batzukin eizea teatzen geha hori sarrenekin, eta beste batzui sua egiten dugu. Eta pixkat hori izaten da, denboraldi bat izango duguna astian ziarrikoa, eta gero ja, asteburutan, zubietan, edo oporretan edo udan, egiten duguna eskaintza bakarra eskaini, eta da, bisita gidatua, normala, arrunta, publiko guztiei berdina eskaintzen diuna, ordu eta ingurukoa izaten da, bisitarien arabera, segun ze interes maila daukaten eta jakintza maila, eta ondoren bizkat, urrengo ordu baten, aukera asko izaten da hori, esperientzia osoa edo eskaintzen dauna izaten dela, aipatu dezu mesela, sua egitea harriekin eta makiekin, ondoren bizkat bisitariei jartzen dugu praktikan edo beraiek ebai esperientzia hori bizi izaten nolabait material naturalekin margotzeko eta hormatan margotzeko, ikusteko ezela erresa bertan margotzea, eta azkeni pixka bat ateratzen gara kanpoa tailer txiki bat egitea,
garaiko armekin, asagaia eta bultzagaioarekin. Eta hortan datza. Gaina zua itia ez da erresa izango, ez da. Ni goatzen ez behin junitzala, eta egon ginala hor denbo pixka bat saiakeran, eta nik uste hor gehatu zala. Telebizan agertzen den marrazki bizi honetan betaurrekoak hartu eta horrela jarri eguzki txubalin badago eta 2 segundotan soa dago horrek ez du funtzionatzen, ez da? Ez du funtzionatzen. Soi harteka dugu konfirmo segurazki. Hori, nik beti adibide berreina jartzen dut. Eta bertan bisitari berreina esaten dut. Konkisen erakusten duen hori ez dala egia. Askoz komplexo dala zua egitea. Eta batez ere ez baldin badazkazu material zehatz horiek zua egiteko. Bueno, zein garrantzia du Ekainberri Kobazuluak eskualdeko kultura ondarearen eta arkeologekin testuinguruan zuk esan dezuna izenula zure inguruko ondare horrekin kontaktu hori izan, ze garrantzia daka eskualdean? Eskualdean eta batez ere Euskal Herrian esango nuke oso oparuak gehala paleolitoko astarnateiekin, eta batez ere esango nuke ekainek dakala horrenbesteko ospea edo, bere labar arteagatikan, guztioak egun bezala, baina ez bakarrik eskualdean, Gipuzkoa maila ekarrita, Euskal Herri maila eta baita Europa maila. Europa mailatik konsideratzen da UNESCOtik Europako pinture de labar arte oberenak bertan ditugula, saldirik oberenak horretugula margotuta, eta beraz, nik uste dut garrantzi nahiko handia daukala, bai, imaginatzen duguna baino gehiago, eta ez zaiola horrenbesteko garrantzia ematen behar da. Baina lare, azpimarratu nahiko nuke, gaur egun pixkat negozioak edo bideratzen egon mundu hontan, pixkat eskualde hontan gertatzen dena dela, ditugula astarnategi gehiago. Adibidez, nik askotan esaten dut, ni Zumaiarra naiz, eta bakit Zumaiako jende askok, gaztia izan goldua izan, askok ez duela jakingo Aizarnan adibidez 2 kobazulo ditugula, eta kobazulo horietako batean, neandertalen astarnak aurkitu dituztela horien dela gutxi, adibidez irikaitz daukagula, adibidez ere bai, ekain kobazuloaren alboan ekain txiki aurkitzen dela, eta pixka bat urrutera gojanez deban, praileaitz. Orduan, nolabait turismora bideratzen den kobazulo bat edo erreplika bat eraiki dela, eta pixkat negozia egiten ari dela erreplika horrekin, eta nahiz eta helburua izan ezagutza guztia hau transmititzea, nolabait badagoela negozio bat horren atzean ere, eta nik uste dut ondare edo arkeologia txiki horri edo beste kobazulei ere ikusgarritasuna bertzaiela, eta nolabait edatze programa hori ere egin beharko litzatekeela beste ikobazuloetan. Segituan jarraituko dugu, Oiartze Osarekin Ekainberriren inguruan, baina saltotxe egin behar dugu, goizeko 11 diren honetan, estudio zentraletara, azken ordukoaren bila, Oñatz Aizpuru egunon. Egunon bai, bigarren kafeako lagunok egunon entzule guztioi bai, Lapurdi Benafarroa eta Zuberoan gaur sartu da indarrean alokairua mugatzeko neurria Lapurdiko tentsiopeko 24 udalerritan. Alokairu berri eta berritzei eragingo dien neurri honek eta webgune bat ere egin dute herritarrei informazioa helarazteko. Oraingoz 2 urtetarako akordio da. 3 eremu zehaztu dituzte Lapurdi Benafarroa eta Zuberoan eta metro karratuko batazbesteko alokairu prezio zehatza jarriko dute guztietan. Lehenengo eremuan izango da garestian alokatzea. 12,5 euro metro karratuko izango da, eta Baiona, Angelu, Biarritz, Donibane Loitzune aurkitzen dira esaterako aipatzen ari garen eremu garesti horretan. Ondoren dator atzetik, bigarren eremua, beti ere merkexeagoa litzatekena, metro karratuko 12,2 kasu honetan, 11 izango litzatekena, Urruña eta Arbona aurkitu litzazkegu eremu horretan, eta 3. eremuan, 11 eurotik bera, biriatutik, berakoak lirateke. Etxe jabe gehienez, ezarritako batazbestekoaren gainetik, ehuneko 20 gehiago eskatu halko dute alokairogatik. Ez gehiago, ez gutxiago, eta era berean gutxieneko prezio bat ere gomendatuko dute batazbestekoa baino, ehuneko 30 txikiagoa. Ezarritako kopurua BTZ-an, 5.000 eta 15.000 euro arteko isunak jaso ahalko dituzte etxe jabek. Hori beraz, gaur, Lapurdi Benafarroa eta Zuberoan, tentsio eremuko etxe bizitzen eremuak sartu direla indarrean eta horrekin batera nobedadeak datozela. Uruguain berriz hauteskundeak izuenez, presidente ezkertiarra izango du, 80.000 botoko errentarekin eskuratu duelako garaipena Frente Amplio koalizioko jamandu horsik bigarren itzulia zaila aurrikusiarrean
Frente Amplioko orsi izango da, urrengo Uruguaiko presidente hautagaitzonek 1.169.000 boto eskuratu dituelako. Partido Nacional alderdi ofizialista berriz 1.186.000. Tartea, 80.000 botokoa izan da, eta bigarren itzuli honetan urriak 27 baino, 107.000 boto gehiago eskuratu dituzte ezkertiarrek. Beraz, aipatzen ari garen moduan, hazkunde handia izan da, eta hazkunde nazionalaren presidentea izango dela, Yamandu Orsik gaur adierazi du baina emaitza jasatako. A partir de mañana vamos a trabajar mucho, vamos a laburar muchísimo todos los días y no aflojar jamás. Hor beraz, hortzi esan bezala, Frente Ampliokoa gobernura ailegatu berritan. Gaur indarkeria matxistaren aurkako nazioarteko eguna dugu, erakundek dakarten mezuez aratago eta izango diren mobilizazio zentralizatu eta deszentralizatu ez aratago zifra bat ekarri nahiko genuke, 3 emakume lituztelako gizone 2024 honetan Euskal Herrian, Log Saxelo Urruñako bizilaguna desagertua jarraitzen du eta Eneritza Argintxona Bizkaitarrare Panaman hil zuten. Beraz, hoiek dira indarkeria matxistaren zifrarik gordinenak, izenik gordinenak, baina egunerokoan dauden indarkeria matxista guztioi aurre egiteko, gaurkoan aipatu moduan mobilizazio ezberdinak izango dira nagusienak hiriburuetan arratsaldean, baina hortik aurrera dezentralizatua auzoetan herri guztietan zabalduko direnak eta hoien berri emango dizuegu eguerdiko 12 aurrera lagunok. Eskerrik asko Oñatza Izpuru, eguerdiko 12etan, esan da bezala informazio gehiago hemen Naiz Irratiaren informazio zerbitzuetan, bagoaz aurrera. Izpilu parean, arro irrie itean, eme oldar korretan negarrari, beldurrik ez dioten gizon. Zoi hartze osarekin ari gara ekain berri gertutik ezagutzeko. Eire Maia. Berriro. Badakizu, gainera bigarren abizena beitia jarri behar nizula. Joder. Que fusión. Bai, daukagu Maia Beiti eta Eire Maiarekin. Bueno, nik bereziki, Imanolek uste du gainditu duela arazoa. Jo niri, eia deitzen ez dizudanean, Maia deitzen zaitut. Eire Maiarekin ari gara, Zoi hartze osa eta ekain berri gehiago ezagutzen, eta urrengo minutetan ere jarraituko du Zoi hartzerekin ekain berrin murgiltzen. Hori da. Bueno, lehenoko hilotikan pixka bat iraka, guain margolanetan sartu aurretik, historia ekutuko du pixka bat, zuek nola jorratzen zuen historia eta historia aurrea museoa? Vale. Historia... Vale, a ver, ze galdera potolo egin dira. Hau prestauta daukat. Oso zabala. A ver, pixkat, historia, guk beti izaten dugu, historia eraldatzen duen zerbait dala, eta ikerketa berriek, azkenean, idea berriak sartzen dizkiguela, eta historia berrera ikitzea eragiten diguela. Orduan, zentzu hortan, nik uste duela, batu bezu erreplika duela piko urtetatik martxan dago, eta ez dela asko aldatu, bertan eskaintzen den historia edo relatua. Nik uste hori teula, jutegan kien arabera, gauza bat sartzen dugu, ez sartzen dugu, nahiz eta zerbait esan behar dugun guztiok breina esango duguna. Hortan, aratago, ikusi behar duguna da, eta guain, ja eskuntzan bertan ebai aldatzen nahi den arren, nolait, genero arkeologiarekin lotuta di joan ikuspegia edo, egin batean, orain arte ikusten zanez, nolabait ikusten da, gaur egun dagon emakumean zapalkuntza guzti hori datorrela historia aurretik. Eta guzti hori gaur egun ja gezurtatu dugu edo, eta ikusten dugu, 80. hamarkadan arkeologian aritzen zian arkeologoak, zirela guztiak gizonak, eta esango dugu orduan gizonan ikuspuntutik, ikuspegitik dagoela erekita historia aurrera. Beraz, guk jaso deunare bai eskolan eta hezkuntzan izan da hoixe bera. Nik umei askotan nahi eta galditzen diet, hasiera batean zer dakizue historia aurreaz. Eta beraiek zerbait simple eskematikoa erakutsi duten eskolan esaten dute, eta nomadak zirela, ehiztariak, biltzaiak eta arrantzaleak. Zua egiten bazikitela behar bat gotatzen dizue, eta listo, non bizi ziren, bakoa zuloan. Eta listo. Eta ondoren ja, azten izenean galdetzen edo tailerrean. Bueno, eta zua egin, zenik egingo zuen zua. Eta zua, koba zuloan gelditzen zenak, ez? Emakumeak. Eta eiza, orduan galdetzen diet. Eta eiza, gizonezkoa joaten ziren eizara, eizatzera.
Orduan ja hor dagoia kritika bat, eta pentsatzen deuna da, eta hori irakatsi da, bai, lan banaketa sexual hori detorrela historia aurretik. Eta guk hori gezurtatzera gatoz, eta horregatik beti sartzen dugu azalpenaren barnean rol hau, ez? Nolabait, biziraupeneko gizarte bat zen, historia aurrekoa, guk ikusten dugu zela gaur egun bizimodua gizarte antolatzeko modua kapitalistaren menean, erdiaroan feudalismoa geneukan, antzinaroan esklabutza, eta zean, historia aurrean berriz dago kontzeptua egiten dena komunismo primitiboa bezalakoa. Hau da, nolabait, biziraupena zela garrantzitsuena gizarte horretan, gehienez jota, 15-20 pertsonako taldeak ziren, orduan ezinezkoa da pentsatzea lan banaketa sexual bat egongo zela. Hau da, gizonak aterako zirela izatzera, eta emakumeak kobazulan zai geldituko zirela, beraiek janariak hartzeko eta nolabait beraiek prestatzeko. Orduan guk beti adierazten dugu, taldean egin barko zutela guztia bai, 15 pertsona horiek, 20 pertsona X pertsonek, atera berko zirela, taldean izatuko zutela, batzutan igual batzuk aterako ziren, baina besteak. Baina ez dijoa genero bereizketarekin oinarrituta hori, ez? Zua egiten, guztia jakin barko zuten, aurrek ere, implikatu barko zuten ekonomia horretan. Eta bai bereizketa bat egiten deuna da, margotzerak orduan. Baina bereizketa ez da genero bereizketa bat, bereizketa gaitasun erarako bereizketa bat. Gaur egun bezala ume izaten diet. Behar badazuk, nik baino asko zobeto margotzen dezu. Orduan, garai hortan berdina. Ez egoen ere ez genero bereizketa bat. Behar bada, helduek margotuko zuten, behar bada mutiek, emakumeek, bai, baina ez egoela bereizketa dator. Eta nik usteet gaur egun historiaren zati hori asaltzea ongi, oso garrantzitsua dela, benetan zapalkuntza hori, emakumearen zapalkuntza hori ez datorrelako historia aurretik, eta historia aurrean ezela horrela gizarte antolatzen. Eta pixkat, mezu hori edo helarazten saiatzen gea bisitatan. Beste galdera, horrengo galdera hori pixkat hortik handoa, arkeologian egindako aurkikuntza ezberdinek zein eragin izan dute urtetan zehar ekain berrin? Oraintxe azaldu beten honek, adiez, eragin zuzena daukaino, antes ere tailerretan eta, baina gero beti euki berda, presente euki berdeu, teoria berriak arkeologiatik inguruko astarnategitan aurkitzen dian astarnak eta barrek, eragina dutela ekainen ere. Adibidez, ezinezkoa izango litzateke guk teoria bat beti erabiltzen dugu, ekainen bisita egiten dugu nenean, nolabait, paleolitan gizakiak ezekiela mugimendua margotzen, adibidez. Hori da teoria bat, klaro, ez genuke jakingo, teoria hori berrezten edo, nolabait, beste inguruko kobasuletan ez baleratike ikerkuntza horiek edo egingo, ez? Beste kobasuletan, garaiko, kronologia bereko astarnategitan ez da aurkitu mugimendurik, pinturatan, labar arteetan, eta beraz, guk ere kontrastatzen dugu, ekainen ez dagoela mugimendurik, eta ondorioz teoria bat eraiki dezakegu, beti ere ateak irekita, bai, ikerkuntza berriei, nolabait gizakiak paleolitan ezekiela mugimendua marrasten. Eta pixkat, hori adibidezela hartuta, bai, beti egon bergala aktualitatea begira, eta nolabait ikerketa berri begira. Margolanetan zentratuko gain pixka bat, zenba dakizue margolan horiek intzituzten gizakiez? Nola interpretatzen dira pintura horiek gaur egun? Gizakia bera duela 14.000 urte bitarte kokatzen ditegu pintura horiek, eta gaur dago askotan konfusioa, galdetzen diegu bisitariei. Nork egin zituen pintura hauek? Eta ja, galdera irekiten dezun momentuan, neandertalak edo homo sapiens, hor dagoia nahasketa izugarri bat. Eta asko, hasieratik badakite homo sapiens, baina egiten dezunean galdera, zalantza dator. Eta ez dut behar bada neandertalek, ez, hor daukagoia berezketa nabarmen bat. Gure espezia izan zen egin zuna margolan guzti horiek, labar arte hori egin zuena, zergatik, ja gaitasun kognitibo bat garatu zutelako, gu bezala pentsatzeko gaitasuna zeukatelako, eta ezberrentasun ez izango litzateke fisikoa. Adibidez, ekaingo galeriak oso baxuak dira, adibidez, sakontasun handienen aurkitzen den galeria, 1,20 zentimetrokoa bakarrik da. Orduan, imaginatu, gure tamainako gizaki bat sartzen bada horra, eta azten bada margotzen etzanda, zuarekin, bai, hor eta hor pixka bat ezberdintasuna, fizikoki ezberdinak zirela, itxuraz eta baita altueraz ere. Eta badakizu zergatik pintatzen zuten komunitate horiek? Piskat sinismenen eta errituen munduarekin lotzen dugu labar artea, bai, tamen aurkitu duguna, eta zergatik, adibidez, ekainen bakarrik aurkitu ditugu animaliak, bai, besteko basula batzuetan, adibidez, Kantabrian eta aurkitu dira eskuak,
bai? Eskuak pentsatzen dugu, izan daitezkeela artelan horien firmak edo, sinadura, bai? Nork egin zuen. Baina, zergatik margotzen dituzten animaliak, eta zergatik ekaingo kasuan zaldiak, bai? Ze 70 zalditik gora margotuta ditu ekainen, bai? Orain bakarra, bi hartz, eta 4 bisonte. Nago ziur 4 edo 5 bisonte diren, baina bai. Eta fokoa jartzen dute, o protagonista esango duela, zaldia. Zer pasatzen da ekainen? Ekainera joten zirela, Sastarran baiarara, zestura, izatzera. Bai? Udaberria eta udara igarotzen zuten egonleku horretan, bai nomadak ziren mugikorrak, orduan udaberrian eta udara entortzen ziren ekainera, orain kumeak eizatzera. Orduan, hor dago teoria, ez? Nolatan, orainak eizatzen bazituzten, zergatik margotzen zituzten zaldiak. Orain eme bakarra margotuta dago azulo guztian. Orduan, hor dago teoria. Nolait, zaldia, bereek ez zuten jaten, ez zuten eizatzen, baina margotu bai. Orduan, gure ustez, beraientzako animali sakratu bat zen. Zerbait sinismenekin lotuta. Lehen esan dut, biziraupeneko gizarte bat zen enean, bai, beraientzako garrantzitsuena izango zela, janaria lortzea, izatzea, bai, sua egitea, orduan guzti hori kontutan hartuta, pentsatzen dugu, zaldiari eskakizunak egingo zizkietela. Zergatik, oazularen barruan, galeria horietan, iluntasunean, suarekin, bai, zerbait sakratua, errituak egingo zituztela, eskatzeko bai, zaoparo bat, bai, eiza erraz bat, zaldi batzuk adiez zaurituta ditu margotuta, pentsatzen dugu eiza erraz bat, hartzak margotuta duen zatia, pentsatzen dugu behar bada hartzaren aurrean babesa eskatu nahiko zutela, bai, pixkat errituen da teoria horien munduekin lotzen ditugu labar artea, eta pinturak. Zenbat irauten dudamuaren bidean, konfesatuko naiz pekatuz pekatu irrintzi bakoitzean. Bueno, margolanen inguruan, zein materialekin ite zituzten margolanak? Pentsatzen zuek, gaina horrekin interaktuatzen zuela ere bai bisita gidatuetan, ze material da hori? Vale. Azteko, aipatzeko bi kolore erabiltzen dituzte garai hartan margotzeko, beltza eta gorria. Beltza egiteko erabiltzen zuten gureko bazuloan, ia margolan guztia daude egurrik atzez margotuta. Egurra erretzen zuten, eta egur erre horrekin, egurrik atzarekin margotzen zituzten margolan guztiak. Bi kasutan, kolore beltza egiteko egurrik atzaz gain erabiltzen digute mineral manganesoa. Mineral manganesoarekin lortzen zuten kolore beltza edo urdin iluna edo, eta bi kasutan makarri daukago erabilita. Lehenengo galerian dala zaldiburu bat margotzeko eta azkenengo galerian hartz bat, bi hartz margotzeko. Horren uste dugu mineral manganesoa erabiltzen zutela azpimarratzeko animalia horren garrantzia. Ekaingo kasuan, zaldia, zaldiburua eta hartza. Eta ondoren daukagu kolore gorria. Kolore gorria okrea ditzen dioguna, nahazten zuten ura bustinarekin, edo ura lokatza, burdin erdoiluarekin, eta horrela lortzen zuten okrea, eta horrekin margotzen zuten. Eta, ja pixkat bukatzen juteko, etorkizun nahi behira zein dia museoeko dauden aurreikuspenak. Esan bezala, etengabe eraldatzen doa, arkeologian dauden deskubrimenduan arabera ere bai. Ze aurreikustea zuen margoketetan, edo ez dakit nola afetatuko etorkizun horrek zuen bisitetan? Nik uste lehena epatu bezala hori, denbora osoan ikerketa berriei egon bergala, atento egon bergala, pixkat eraldatzeko, garai berria ere bai eraldatu edo egokitu egin bergea, nolait historia irakasteko moduan ebai eraldatu egin bergea, gaur egun, asko dan gertatu zaigun, nire gertatu izan zait, eskola jun, historia, gizarte, ke pereza. Asko danoi hori gertatzen zitzaigun, azken batean zerbait aspergarria nakin lotzen daulako historia, eta zesanik ez, historia aurrea, imaginatu behar deun zerbait dalako. Orduan pixkat nik uste erakargarri izan bihurtu berdeula historia aurrea ere bai, eta nolait, ez deula akarrik fokoa jarri behar pinturatan, pintura izango litzateke erakargarriena, astarnatan, induzketetan eta horrela. Orduan, zerbait erakargarria egiteko, pixkat nik uste dut museoare eraldatzen joan berdula urten poderioz, esango deu, eta ez gara gelditu behar, 15-20 urtean bisita tradizional berdina eginez, ez? Eraldatuz. Uste dut, mikrofona itxita daukat, nire buruari zentsuratzen ari nintzen, uste dut aski interesgarria izaten ari dela, eta igual,
denbora luze utzi gabe bigarren kafe batera gonbidatu behar dugula gure gaurko gonbidatua. Ze luze egon gintezke, eta huerriko mabiak artere jarraituko genukearekin, baina urrengo gonbidatuak orkesteko orduare iritsi zaigu, beraz, ez da gitzo jartzi oso, besteren batean, beste kafe batera gonbidatuko zaitugu, eta kaso jarraituko dugu, ez? Beste, hainbat gaien inguruan izketan, ze hain berrik eman digu askorako, ire, baina ikusten dugu, jartzek beste inbate esparrutan eta historia zabalean ere asko duela kontatzeko. Jarrita dago. Zoi hartze mila esker eta esan dakoa, nahi duzun arte. Mila esker. Bagoaz aurrera entzuleok hementxe bigarren kafean naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Hegazti errariak pausatu dira leioan. Argia eta itzala bereizten diren lekuan. Argia eta itzala leioan pausatu dira. Hegazti errariak. Jarri dituzte gabonetako argiak kaleetan. Erakusleiotan oparientzako eskaintza mordoa ikusi ditugu, eta temperaturak beherantz doaz. Abendua gertu dagoela argi dago. Eta urtero bezala, abenduko lehenengo eguna, efemeride potolo bati eskainiko diogu. 2008ko abenduaren batean, Mikel Laboa hil baitzen. Baserri bateko leioan dira pausatu baso garbiaren erdian, berriz egan altzatzeko handik denbora gutxian. 16 urte pasa dira, baina luzea da Laboaren itzala. Omenaldiak, grafitiak, podcasten bat, keinu asko egin zaizkio Laboari Euskal Herriko kulturagien munduan, eta horietako bat aurkeztera gatoz gaur. Mikel Laboaren unibertsio musikal eta poetikoan oinarritutako Ai, gure joaneteak ikuskizuna azaroaren 30ean taularatuko dute. Prosa eta poesia, antzerkia eta musika emanaldia, eta horren guztiaren erdian ikuskizun bat. Ai gure joaneteak, esan bezala azararen 30ean Donostiko Lugaritz kulturetxean emango dute, baina asko zabeto azalduko digu hau guztia, Patxo Teieria sortzaileak, egunon Patxo? Egunon, bai. Loraldian estreinatu zenuten, orain egun gutxi barru Donostian egongo zarete, urduri zaude, ala ja daukazun esperientzia guztiarekin hau egina dago? Bueno, a ver, Donostian aigure joanetek egitea guretzako, bueno, importantea da, bazken pilan Mikel Laboaren txokoa da, ez hain zut, antiguo, gainera ez. A ver, urduri, manaldi hau ja, bolo asko egin ditu konozkero, manaldi funtzionekin, erabateko konfiantza daukagu, eskintzen dugun produktuan, eta, baina, bueno, urduritasun puntu bat beti da beharrezkoa taulara irteteko errajatu ezin zara inoizatera, ez bai. Ikusi ez duenarentzat, zer esango genioke, zer da gehiago, antzerkia, kontzertua edo poesia errezitaldia? Nik uste dut denetarik daukala. Antzerkia ikuskizun eszeniko bada, gitarri aktore bada, nien ez aktorea eta interpretatu egiten dut, hainbat kanta bakoitzaren letrak eta nire ikuspuntutik eta nire interpretatzeko modutik egiten ditut, zentzu horretan antzerkitik badauka musika jakina. Nik esango nuke hitza eta musika antzeko garantzia dutela, bietan gainera egin dugu prozesu bera, ez? Pizka bate
Mikel Laboaren kantak eta Mikel Laboaren kantak idatzi zituzten poeten letrak ere alde batetik eraldatu, letra eraldatu, gaur nire ikuspuntutik eta nire gaurko egoera pertsonaletik berri interpretatzen ditut eta musikarekin gauza bera egin dugu. Letrak berri interpretatu, bir sortu, musikarekin ere oraintxe esan duzun bezala gauza bera. Ematen aldu, bertigo puntu bat, Laboa bezalako ikur handi baten letrak eta musika hartu eta buelta bat ematea. Pentsatu dut errespetua emango duela. Bueno, nik ez ditut kantak inolaz ere, kantak berri interpretatzen ditudala esaten dudanean, hobeto azaldutan nire esango duke, kanta horiek gaur egun sugeritzen didatena, islatzen saiatu naiz, ez hau da, ez dute bertsio berri bat egin kantena, inolaz ere, hori sekulako alzoria da gainera, hori bai iruduko izadeke denbora galtzea, ez, kantak bere horretan daude eta ederra daude moduan. Nik planteatzen dudana, eta antzelanetan hasieratik planteatzen dudana, da, bueno, ni Laboaren kantak kantatzen hasi naiz gaztetatik eta gaztetan modu batera irakurtzen dituen eta modu batean ulertzen dituen eta gaur egun hainbeste denbora pasada ni aldatu naiz, garaiak segurazki ere aldatu dira nonbait eta lako batean sentitzen nuen kanta horiek gaur egun nola jasotzen ditudan eta kanta horiek sortzen dizkidan kontradikzioak eta sortzen dizkidan kezkak eta segurazki ez dira duela 40 urte sortzen zizkidan berak, ez? Eta hori, azken zenean hori egiten zeiatu naiz. Bertigoa, begira, nik dut zenbat eta hain zuzen ere Laboa hain handia den ez dit bertigoa ematen hori egitea gau da. Gure Laboa klasiko bada, gure euskal musikaren klasiko bada, dudarik ere, klasikorik badago bera da. Eta klasikoak horretarako ere badaude. Hau da, Bachen musika berri interpretatzen den moduan, edo Don Quixote, edo Shakespearen antzeslanak berri interpretatzen diren moduan, nik uste dut Laboa ere berri interpretatzeko ainako kategoria duela. Ez uste nire kategoria handia daukalako. Daukat berri interpretatzeko ausardia, ez? Eta gainera nik uste dut, behin gehiagotan galdetu dute ez dizulako beldurrik ematen, gainera pentsatuz Mikel Laboa bera nola zen, esperimentu zalea, berritzailea, ez inolaz ere, horrelako esperimentuak nik dut jakin mina eta jakin gura sortuko zizkiotela eta inolaz ere retizentzia. Irakurri genuen, esan zenuela, aitortu zenuela, aldi ilun xamar batean zaudela, sortu zenuela emanaldiaren testua. Aldi ilun xamar bat bizitzen ari den ikuslearentzat egindako ikuskizun bada? Bueno, denetari dago. Ni momentu nola esan diteke momentu ilun batean edo idatzi nuela testu hori eta testu horiek denetariko kanta, dozena bat kanta daude, kanta gainera era desberdina, eta gai eta tono desberdinetako kanta daude. Nik bereiziko nuke bi multzo egitekotan, nik esango nuke alde batean kanta nola zan intimoak daude, beste lili bat, edo enau izutzen negurbilak, edo gaztiarrariak, edo beste eta gero badaude beste kanta batzuk ikutu soziala edo politikoagoa dutenak, ez? Nik egin dudan orokorrean biluste bat izan da, biluste alde batetik emozionala, eta beste alde batetik ere biluste ideologiko bat, ez? Eta horrean nire emozioak, nire sentimentuak ez dira duela 50 urte nituenak, eta nire, 40 urte, eta, 20 urte eta piko urtekin, da ziritzen, Laboaren kantatzen. Eta duela 40 urte ere ez duen munduaren ikuspuntu berbera, ez? Berbada, segurazki,
alde batetik garbiagoa neukan edo erradikalagoa, beste batetik segurazki inozoagoa, gaur egun, ikuspuntu desberdina da. Aipatu duzu esperimentatzea hitza eta galdetu nahi nizun, nola lortu duzuen edo nola egiten den horrelako ikuskizun bat, gaia ikusita ez, laboa ardatz hartuta, ariketa nostalgiko bat izan ez dadin. Ze ikuskizun modernoa da, berritzailea, eta pixka bat, hori ez, nostalgiari ies egiten saiatu zarete, nola lortzen da horrelako zerbait? Eske nostalgia kontzeptua bera ere burutik ere zait pasatu, eta gainera oso arrotz egiten zaiten nostalgia kontzeptua ikuskizun honekin, ez daka nostalgiatik bat ere, ez dugu inolako aleginik egin behar nostalgiatik urruntzeko, ze azken finean oso antzeslan hau garai honetakoa da urte honetakoa, hamarkada honetakoa, peto-petoa, ez? Hamarkada honetako egoera islatzen dugu, hamarkada honetako pertsonak gara taula gainera bertzen garenak, eta ez dago, gainera kantan eraberritze edo molde berri hoietan kokatzea ere, bai, guztiz ez daka inolako, ez daka nostalgiatik, ez dugu inolako aleginik egin behar izan egia zan. Ez daiko urrun dago nostalgiatik. Musikaz ari garela eta ezin aipatu gabe utzi Adrián García de los Ojos piano jolea eta Maider López viola jolea. Nolakoa izan da elkarlana? Nola topatu zenituen? Nola aritu zarete irukotean prestatzen? Adrián gurekin tartean konpainiarekin aspalditik dabil, beste antzeslan musikalen bat ere egin dugu, ez dokiru euskal musikaren benetako historia honen kaso horretan komediari buruz euskal musikari errepaso zabala ematen genion, eta antzeslan horrekin 200 bat emanaldia egin ditugu, eta bera zen musika arduraduna, eta piano jolea, kaso horretan musika. Beste antzeslan askotan ere, banda sonoroak, gure banda sonoroak, hau da, gure taldeko partaide finkoa da, iaia, eta Maider López, guk behar genuen 3. bat, nik zer ere jotzen dut lantzean behin, tromboia jotzen dut ikuskizun, eta behar genuen, honako beste instrumento, kasu horretan, etzatzen genuen biolontxeloa, biola, azkenean biola hautatu genuen, eta, ez genuen ezagutzen, lanean ezagutu dugu, eta, lan prozesu, sortze prozesu osoan, musika sortze prozesu osoan egon da bera gurekin, eta oso iaia betidanik ezagutu bagina bezala aritu gara. Hemendik sorterik onena hurrengo emanaldirako eta ipatuko dizugu batxogu ere ikusteko irrikaz gaudela, beraz, azararen 30ean elkarri ikusteko aukera izango dugu. Posten naiz. Ez aizuela mutuko, benetan. Eskerrik asko Patxo, bagoaz aurrera mentxe bigarren kafean, goizeko 10:21 minutu laizter, eta Imanol González Gurrutxaga ere, batuko da gure maira, puri-purian tartean murgiltzeko. Keep calm and bigarren kafea. Aldatzen da azalekoa, muina ere aldatzen da pentsaera, mundua den aldatzen da, klima aldatzen da aroz, eta taldeak zelaiz, den aldatzen da beraz, ez arritu aldatzen banaiz, eskuz esku aldatzen du, dirdira diamanteak, txoriak
Imanol González Burrutxaga, egunon? Kaixo, egunon. Ondo altzabiltza? Ondo, bai. Asteburu zinematografikoa izan duzu? Ez, baino kidet asteburu nahiko eguzkitsua, eta kontrastez gaur gizton eguraldi txarra dator, eta... Ez dituzu zinema munduko lagunak izan bisitan? Bai. Bale. Zinema mundukoak bai, baino... Hortara nire. Bale. Ez duzten esatzen nola ber pelikula asko edo telesai asko ikusi duten. Zinema munduko lagunak bisitan ez? Bera joan da bisitan. Nun entzara? Bartzelonan? Bueno. Nik konbentzituta Tolosan zirela bisitan. Manolet. Keba. Els Manolets Bartzelonara joan da. Era. Ondo iskutuan zenuen? Bueno, eskapadita txikitxo bat. Ondo. Ikusten orduan zinematografikoa izan da. Zu bapatean, ostiralan hemen zaude bulegoan eta esaten dezu, banoa hegazkin bat hartu behar dudala, hori ja da zinematografikoa bere baitan. Gaztat esan izut, asteburu honetan Tarkovski 5 aldiz aipatu dute. Konfirmatu edo deusestatu, Imanol. Pare bat bai. Ez bat, ez beste. Erik Romer. Baita. Oso ona, Tirantzuleo baimat proposamen ekarri dizkizuegu, eta proposamen horiek elkarbanatzeko ordua ere iritsi zaigu. Imanol bera abiatuko da, mainstreametik, baina ez dakit asetzetik edo, alegia, gustatu ote zaion ikusi duena. Egia esan, arazoko ikitut gaur erabakitzeko ze pelikula edo ze gomendio ekarri, ze azkeneko aste honetan bai ikusi ditut pelikula eta telesai asko, baina ez zaizkit gustatu nahikoa gomendatzeko moduan. Atzo adibidez bukatu nun pelikula bat izan hau La Trampa, Shyamalanena. Negurtza izan, Gustatu izazun? Bai. Ez dakit, egon ez apuntu gomendatzeko, Niri trailerra gustatu zait. Bai, adetu lertu, igual pixka bat trama raro jartzen momentu baten. Maske raro, previsible. Osa, irutzaiten dena zala oso... Bueno, spoilerrik. Baina girona aska, alaren ikusten. Bueno, ezagutzen ez duenaren zat. Da, pelikula bat, protagonista da Josh Hartnett, da aita, alaba bat dauka, eta popstar super izar baten kontzertura joaten dira, eta antza denez, redada bat egin behar dute kontzertu horretan, ze atxilotu behar dute gaizkile bat. Baina, trailerren bertan, aipatzen da. Baina, ez dago aipatuko. Olako gasotan da, ez errez jakitea eta pelikula utxetik ikustea. Baina, egia, eta orokorren irutzaiten nahiko, ez eta asko garatuko. Eta orduan gaur kontan ekarri dizuet Gladiatorren bigarrena. Izango da lehenengo aldia, edo aldi bakarrenetako bat, pelikula hain komertzial bat ekarriko izuetena. Normalen ez ni oso alternatiboa izaten, esan barrauket, baino Gladiator badakigu dala oso komertziala, eta momentu enten salatan daun pelikulaikola oso komertzialena. Aipatu barrauket, hasi horretik, sarreran, aurreko astenzuka aipatu zenulako de Wicked pelikula. Lehenengo asteburu hontan batu ditu, $14 milioi salatan. Bai, musikal batek sekula lortu duen diru bilketa handiena. Eta Gladiatorrek lortu ditu 55 milioi lehenengo asteburun. Orduan, aipatzeko Wickedek zenbat denboran? Asteburuan. Wickedek asteburuan. Wicked ez, Wicked izango ez? Hori auskatu behar da? Bai. Wicked. Ez, Wicked. Auskatin, berda? Hori da nire galdera. Wicked. Nola da, ez dauka itzulpenik ez, bai? Sorgindua, bai. Uste nun izan bazala. Ez. Sorgindua edo horrelako zerbait. Ba hori. Esaten zuten izan bertzuela Barbenheimerren berria, ez? Barbie eta Oppenheimer batera estrenatu ziren, Wicked eta Gladiator batera, eta badirudi leia bien artean baita ere. Eta, barkatu, orduan, Wickedek zenba denboran lortu ditu $14 milioi? Lehenengo asteburuan. Biak estrenatu dia aurreko asteburuan. Bai, hori da. Lehenengo asteburun, Wickedek bikoiztu du Gladiator bigarrenan estreno kopurua. Estreno kopurua ez, baina, diru ulertu. Hau epatuta gero. Esan barrauket Gladiator bigarrena gustatu zaitela, baina duela gutxi ikusi nula lehenengoa, eta lehenengoa dela oso ona, eta bigarrena da, ona. Aipatzen dira gauza pila bat. Ez, ikusi detena, Twitterra da hola mantxipetia, protagonistekin, Paul Mescal da Pedro Pascal, bastante abizen prozesuak. Dana da,
Paul Mescal, las piernas de Paul Mescal, osea, dana asko sexualizatzen bi protagonistak. Bueno, gero baita oso modan jarri dan meme hori da, joa ikuste pelikula tramagatik, trama 2 puntu, eta gizonezko narkazkik, o lo que sea. Bai, asko egiten nahi de hori. Esan bardet baita, Paul Mescalek mandula elkarrizta bat dela gutxi esaten, bea ez dala oso pelikula komertzialen edo hain pelikula garestikiteko oso zalea, eta mendik aurrera ez titula olako pelikulak errepikatuko. Baina hau izan dela excepzio bat, Ridley Scottekin lan nahi izan zulako, eta bueno, berezia zalako beretzako saiakera hau edo, pelikula hau burutzea. Pelikula honek kontatzen du 12-15 urte ondoreneko istorio bat, Gladiator lehenengotik 12-15 urte ondoreneko istorio bat, eta trailerran zehazten da, baina pelikulan ordubete ondoren konturatzezean detaile bat dago, nahi bat zute trailerra ikusita jakingo dezute, baina, esan genezake, lehenengoa eta bigarrengotik vinkulazio bat dagola oso zuzena. Ez da, historioa antzeko die, baino dago trama bat, jarraipen bat ematen diona goen gontan. Irutu zaite, lehenengo pelikulatik nahiko gauza errebikatzen ziela, eta dala pixkat gidoia berdina hartu, eta pixkat eraberritzea eta gaur eguneratzea. Baina, hori kenduta, irutu zait, visualki oso potentea dela, aktoreak daude maravillosamente bien, Paul Mescal eta Pedro Pascal daude maravillosamente bien, eta Denzel? Eta Denzel Washington neri irutu zait ja zarra dagola. Bueno. Irutu zait ja papel hontan pixka bat, esan marroket baita oso pertsonaia zaila dela, ze azken baten jorratzen ditu... Orain txikusi dugu trailerrean lotura bat, Eskit, Denzel Washingtonek... Bai, adin bat badauka. Denzel Washington zartzara kolpatu du pixka. Bai. Baina, egia da hori, evidentemente, aktorek adina alde bate utzita izan daitezke lagunak edo txarrak, baina hori, bere pertsonaia oso zaila zan, ze hasiera baten ematen dudala gauza bat, eta bukaeran da beste gauza bat. Mugitzen da pixka bat, pertsonaia ezberdina horietatik, eta momentu azuten bai igual irutu zaitela, etzula guztiz ondo egiten, baino igual ez nekilako guztiz pertsonaia zein zan, edo zein zan bere helburua. Baina, orokorren oso ondo, faktura hondiko pelikula bat, Ridley Scotten aspaldi ikusi gabeko la pelikula on bat, eta hori, evidentemente daude genero ikuspuntutik gauza batzuk, pixka bat revisatu beharkok, baino txarrak enduta dena ondo. Hautsak karrotu ditu gauza zehatz batek. Dela urez bete dutela koliseoa. Eta irudikatzen dela urezko burruka bat koliseoan, eta orain eztabaida dago, ea hori egiten zuten edo ez. Egiten zuten ala. Berez bai, ez da? Nik ezakit egiten zuten edo ez, egia da pelikula dagoela momentu bat, justu sekuentzia hortan, ura betetzen dutela marrazoz, eta esango nuke garaioetan hori imposiblea zala, eta gero dago beste momentu bat nun... marrazoak etzirila. Bai, ez, baina esanet, Romara, oso zai izango litzeke kolisiora gertura. Imperio erromatarra da, niri ez zait hain harrigarria iruditzen, sare batean marrazo bat hartu, eta benetan erromatar imperioak enperadore bati eramatea bere etxera marrazo bat. Bai, edo. Osa, esan dut... Bai, altzairuzko bainerak bazo den orduan, edo hori irudikatu digu behintzat zinemagintzak, eta altzairuzko edukiontzi bat marrazo batzuk sartzeko ere egin zezaketen. Ezakit, Putinek orain hartz bat duela eta Gaddafik tigre bat zuela, holako zerbait ez, emperadore erromatar batek esaten bali mazuen marrazo bat nahi dut. Pelikulako gauza honena igual da errinozerontea. Hoi esan barrizun, hori epatu behar nuen, eta karo, zu baita, nahi bazu, rekreatu pixkat zure burua eta aipatu zerbait gehiago, baino... Ez, besterio, Bai, gero baita, hori ez dakit, errinozeronte bat baita garaioetan egotea, pues igual, ni posiblego ikuste, errinozeronte bat mugitza alde batetik bestea, lurreko animali bat, itsasoko animali bat baino. Baina, hori ja ez dakit, iritzi pertsonal bada ja. Ados. Ja. Historialari batekin jarriko gara harremanetan. Zoi arte bueltan ekarriko dugu. Eta ingo dizkigu galdera hauek. Bai, hombre, errinozeronte batek pixatuko ditu bitona. ¿Ves? Ja, ez dakit. Zeharo, agresiboak dira, Oso handiak, bai. Nundik atako zituen.
Ja, gero esan barroket baita, Ridley Scott baita bere garaien... Ridley da, ez da. Ridley Scott. Ridley idazte. Ridley Scott da, Ridley. Bueno, esate zui, Manol? Ridley Scott. Ja, ez dakit. Nik Ridley Scott. Igual da Ridley. Ja, ez, Y da bukaeran. Bai, zakit. Ridley. Bueno, R. Scott honi, zuzendari famatu honi, bere garaien baita leporatu zitzaion, lehenengo pelikulan, dago keinu bat, Joaquin Phoenixek de hecho egiten duna, dala behatzana, behatza jetxi eta behatza altxa. Hori esaten da, garaiaitan etzala egiten, edo bere asmakuntza bat izan zala, eta beak esatezun hori ikustuzula margolan batetik, eta gustatu ditzaiola ideia bezala, eta hartu zula. Orduan, bueno, askotan baita, egiaz, benetan gertatu izan balitz edo ez, iruditzen zait, pelikulan baita gauza politiak baita gertatzen dira, eta igual, behatzana oso gauza txiki bat da, rinozeronte edo marrazo batekin konparatuta, baina, bueno, gero ikuste dezula esatezu mega. Guazen ikustea eta pentsatzea ala izan zala. Lehenengo pelikula hain da ona, oso ona. Ni desiatzen hau bigarren atalau ikusteko. Bai, eta gaina iruditzen zait daola oso ondo garatuta. 22 urte berandu, horrelako zerbait. Osa, lehenengoak, dauzkazu, kasi lehenengo pertsonaian orkezpena. Russell Crowe da? Bai. Pertsonaian orkezpenak igual irauten ditu orduta 10. Txikitan pentsatzen honi Enrique Iglesias. 24 urte lehenengo pelikulatik. 2000 urtekoa da. Bai da. Bai. Eta holaxe, nire gomendioa. Oso ondo. Earki, zinemaretoetan oraindik. Bai. Oraindik eta denbora luzez egon. Oso zinen ikusteko pelikula da. Bai. Nik uste, iniz kontatu dugula, nik eta ustut goiurizuk ere, bai, ezta? Tolosako 60 plazan ben ikusi genuela Gladiator bat. Bai. Ez estreinekoz, dagoeneko Gladiatorrek 15 edo 20 urte izango zitun, baino, Uzet, 20 urte urren azela. Hori da, bai. Justu pandemia giroan zen, 24, 2020 hori da. Baina, bai, egia esan 60 plaza baten ikustea horre arearen gainean, eta gauza edarra izan zen. Zuzen plazak erabiltzea, zezenak hiltzeko esten dozer gauzetarako nahiko goza honi. Fotokola jarri zuten, eta ezpatak eta denazio. Oso guapo. Ostra. Uzet Batman zinemaren elkarlamat izan zela, eta bai, oso proposamen edarra. Tira, banik nahiko gomendio, norbait, laburra daukate esku artean, eta elkar banatuko izuet. Borriquito como tú, que no sabe ni la... Gaur aipatu dienean hemen Goiuri eta Eireri nekarren dokumental hau Alfred Garziak egin duela pixkatola harrituta edo nahiko giro frikian hartu dute, baina alaxe osatu du. Musikari katalana da bera, badakizue Operación Triunfo edo nolabait ezagun egindakoa. Nik gerora ikertu dudanean dokumental honen inguruan enekien, baina goimaiako jazz ikasketak dituen musikari bada, instrumentu mordoa jotzen dituela hori, uste dute, Operación Triunfo jarritu duenak ere ikusi zuela, nahiko multi-instrumentista zela, baina tira, dokumental bat ondu du, dokumental laburra 28 minutu tamainan, zer da zuretzat Kataluniako rumba. Eta hemen, hola ordezkari nagusi batzuk hautatu ditu, tartean Lolita Flores, hau zera, Peskaiaren alaba, hor dago beti rumba katalana Peskaiak sortu ote zuen, peretena den gehiago, eta bueno, hor nolabait nork sortu eta nork edatu zuen, hor entrebistatzen ditu Las Migas, munduko rumbako emakume talde garrantzitsuenetako bat, Albert Pla bera, askorek ez dakit lehenengo entzunaldi batean Albert Pla rumban kokatuko teluketen, rumba psikodeliko edo rumba berezi xamar batean, eta baita Sabor de Gracia bera, katalanezko rumba disko bat, osorik katalanez egin zuen lehen taldea. Eurekin olako konversazio batzuk ematen dira, berak desente hitz egiten du Alfredek, berak ere aportatzen du nolabait, ez da elkarrizketatzaile hutsaren paperean hola geratzen, eta niri benetan interesgarria egin zait, hola kolpe txiki batean ikusteko, esan da bezala, iraupenaren ezako bada doai bat dokumental honetan, 25 minutu gehi kredituak, eta antxe, musika entzuten da, rumba entzuten da, hausnarketak egiten dira, nolabaite, migrante, Kataluniara edo migrante eta katalanen arteko fusio horretan sortutako estilo baten sustraidara eta jotzen du, eta interesgarria da. Nire gomendioa hause filminen dago ikusgai, eta horrela zizenean du, rumba katalana. Oso, no? Tú has pasado por esta silla Lolita, ha pasado Albert Pla,
Han pasado las migas, ha pasado Sabor de Gracia con Circus Carbonell. Y esto no es una cosa casual, no es que yo te he llamado hace 2 días y te haya dicho, oye, Pepe, vente aquí. Horixen ere gomendioa, Alfreden rumba katalana dokumentala. Zein da zure aire? Oen dela aste pare bat, ikusi nun pelikula hau. Ikusi nun Twitterren edola hau ateatzi arte dola, eta kriston interesa sortu zin. True crime-an kokatuta daolako beste behin. Bueno, ja, aldez aurretik esango izuet, pixkat decepcionantia intzetela pelikula, baina alare badakala hor mami pixka bat, daka izena Woman of the Hour, Prime Videon dago, eta hau da Anna Kendrick aktorian lehenengo pelikula, beak zuzenduta, eta bea da protagonista ere bai. Pelikulan premisa oso interesgarria da, 1998an Los Angelesen aktore izan naizun emakume baten zentrauta dago, emakume horrek naizun fama pixka bat lortu edo ez dakit bide hortan zeon, eta holako baten juta The Dating Game izeneko telesail batea, dala zita romantiko bat eukitzeko programa bitako bat, First Dates bezalako bat, eta bea emakumea dago alde baten, eta beste 3 gizon dia bere hautagai bezala. Eta horra juta, protagonismo pixka bat lortzea, edo badaka jente bat ere bai pixka bat bultzatzei hona horra jutia, eta hasieran ikusten nerviosa da hola, ez tekize. Eta bueno, berta jutea, eta hautagaietako bat, hau baso entxorraldez da, ez dakit spoilerran edo ez, uste ja premesan bada hola esatea lau, hautagaietako bat, hiltzailea da. Emakumeak hil ditu. Eta, bueno, pelikula hortik handoa, asaltzea nahiko estena horrak, asesin hori juteala emakumeen atzetikan, lurra bota, bortxatu hil iteitunak. Eta asko olako pelikula modetan gehien bat. Ez da ere ez morbotik hori da gehien igertzean, ez da. Azkenian emakume batek zuntzeunean, gordintasun hori nahi du erakutsi. Eta badaude tentsioko estenak, hor adibidez bukatzea baziten programa hau, eta Anna Kendricken pertsonaia parkina atatzea, eraikineko parkina, eta hor dakan enkontronaz hori mutilo honekin, tentsioa da, ez da, non esango bildurra da nikan, genero hau, pelikulan generoa, baino bai gordintasunetik handoala eta tensio bat sortzeula eta salaketare bai hor da hola. Hey, Cheryl. Yeah. No. Janet? Janet. Helen, I can barely afford my rent. Well, I booked you a guest spot on a TV show. Right, you're here. Great. You okay? Great. Have fun. Eta bueno, hoxe nire gomendioa, Prime Videon dago. Uste nun Netflixen azala, baina Prime Videon dago. Gaina aste beteo Estatu batuta Netflixen zabaldu dute, eta Europan Primek. Eta hori, ja estatu batutan fenomeno handi bat izan zen, nahiko fenomeno izan zen, pelikula hau jende asko ontzan komentatzen eta hola, eta hori, hona iritsi arte, itxoen berri zen, baina bueno, ez dakit, oso ondo da, egia esan. Igual bai faltan bota, nik uste ere bai, genero hontan, bago delako dituta morboa, eta ikustea nola dian erasoiek, eta beste ikuspegi batikan ikuste deulako pelikula mota hau, eta nik uste Anna Kendrick ekin dula autu hori beste enfoke batetikan, emakume ikuspegi batetikan ere bai, eta igual hori da pixka desesunatu zina, ez hori txarrez hortaduta gaudelako. Baina bai, gomendatzet ikustia, eta zuen eskustet, zuen iritzia. I've been on this show since 1968. The one thing I've learned is, no matter what words they used, the question beneath the question remains the same. What's the question?
Hortxe baireren gomendioa, Woman of the Hour, eta hementxe Prime Videon guretzat bintzat ikusgai dagoena, norbaitek Ameriketatik edo Estatu Batuetatik entzuten bagaitu, bertan esan duzue, Netflixek egin duela distribuziori, baina hemen Europan entzuten gaitu zuenok behintzat, Primeen izango duzuela ikusgai. Eta amaitzeko Goiuriren proposamena, hauxe? Everyone has a plan until they get punched in the mouth. Yo, listen, you hear that? Killers in the jungle. Run for them life. There's never been a night this big. Nik, gaur ez proposamen bat ekarri dut. Ze oso ohikoa da, pentsatzen dut askori gertatzen zaigula, Netflixen, Primeen, HBO-n, Primeranen, ETV Naieranen, dana delakoan sartu eta ikustea beti agertzen dira. Top 10 ikusienak, eta askotan ez dakizunean zer ikusi, erabakitzen duzu top 10 ikusien horien artean aukeratzea. Asteburu hontan eta azkeneko 10 egunetan Netflixeko top batean egonda hau. Jake Paul Mike Tysonen aurka, boxeo matcha. Ez da telesail bat, ez da pelikula bat, hau da duela egun batzuk benetan egin zuten boxeo match bat, Atlantan, uste dute izan zela, eta Netflixek zuzenean emititu zuen, dirutza bat inbertitu omen du Netflixek honetan, ze pentsa horrelako zerbait zuzenean eskaintzeko eta milioika pertsona konektatzeko eta zuzeneko hori, streaming hori ondo ateratzeko, segulako inbertsioa egin behar da, eta ondo atera zaie izan ere bihurtu da historiako kirol ekitaldirik ikusiena. Eta jarraituena, gainditu ditu Olimpiar Jokoak, gainditu ditu Super Bowl Amerikako futbolaren emanaldi final hauek, gainditu ditu kriketa dena gainditu du, eta milioika ikusle izan ditu Mike Tyson eta Jake Paulen arteko burruka honek espektaktiba asko zegoen. Mike Tyson da agian boxeolari, historiako boxeolari ezagunena. Jake Paul aldiz, hasiera batean eduki sortzailea, youtuberra, gazte problematikoa, eta orain boxeolari bihurtu dena, 30 urteko alde ezberdintasuna adinean, beraien artean, eta ikusmin handia zegoen. Eta nik zergatik kontatzen dizuetan hau, ez delako aipatzen noski programa honetan eta emanaldi honetan, baina esaten dutenean, ze gaur azarako 25, eta esaten dutenean salaketa batek, indarkeria sexistako salaketa batek gizon baten bizitza zapuzten duela, hau ekarri nahi nizuen ikusteko ezetz. Mike Tyson kartzelan egon zen emakume bat bortxatzeagatik, 1982an. Jake Paulek 2 salaketa ditu bere aurka, 2 emakumek jarrita baita, emakume hauek bortxatzeagatik. Eta hala ere, historiako kirol emanaldirik ikusieneko protagonistak 2 gizon hauek izan dira. Batek salaketa jaso ditu, besteak kartzelan egon zen bortxatzeagatik. Hau da, epaile batek nahikoa proba ikusi zituen gainera, 82an, Mike Tyson kartzelara bidaltzeko bortxatu zuelako emakume bat. Eta hala ere, Netflixek sekula inbertitu duen, diru gehien inbertitu du saio honetan. Jendeak inoiz baino gehiago, jarraitzaile gehiago lortu dituzte 2 boxeolari hauek azken egunetan, eta sekulako dirutza irabazi dute honi esker. Eta besterik gabe abisua eman nahi nizuen, ze Netflixen sartu eta ikusiko duzue, saio ikusiena dela eta egian tentazioa eukiko duzue esateko. Ikusingo dut ez, hain ikusia balin bada, mundu guztiak ikusi balin badu, zerbaitengatik izango da, eta hori ikusteko tentatzea balin badukezue gogoratu zein diren protagonistak, gogoratu zuk saio hori ikusteak ere dirua sortzen duela eta diru hori gero zeinen boltsikora doan. Beraz, hoixe, bereziki gaur azarako 25 delako. Beste dozein egunetan ere, hau esango nuke, baino gaur are gehiago. Ardo beltzori edan dezagun zatozona goitik bera erantzina zazu ta guazen oera. Ei, txikito, zaude lasai,
Hemen txein Osinagaren rimel kantuaren moldaketa honekin, egingo dugu eguerdiko 12etarako tartea, eta gaurko saioa agurtzeko orduari irizeu, Eire Maia Manterola, bihar arte. Bihar arte. Manuel González Gurrutxaga, laizter arte. Bai. Goiuri Zizarandia, bihar arte zuri ere. Eta entzuleok, zuek plazer baduzue, goizeko 10:05. Bihar hemen izango gara orain informazioaren txanda hemen nahi zirratian. Izan ondo, animo astelenarekin, eta lasai, badator eta eguzkia, datozen egunetarako. Zaudela sai, ez zaite saiatu lertzen, egon zaitela sai, ez dut zuk handik ezer Eta azken minutuak ere baliatuko ditugu, txatari begira jartzeko, indiokorrek idatzi dugu, June animo eta musupila espero du laizter errekuperatzea, Gorkak ere hementxe, animo June, eta Opa Imanol, presto ostiralerako dio. Hemendik ere guk, musu sorta eta besarkada sorta ondia, gure lankide June Romateti, lasai ondo dago, baina bazuen belauneko bakuntza bat pendiente, berak ere inoiz antenan kontatu dizue, etxean da, den ondo, baina, jakin beharko dugu kroketa jatera gurekin ez etorriko den. Alain ipixat itxana beharko da. Txero beharko du. Muxu bat, June, zaindu asko, eta zuek entzuleo gere, zaindu asko. Aio! Ni pozik nago, zu pozik ez zaudenian, zaudela sai, ez zaite saiatu lertzen, egon zaitela sai, ez dut zugandik ezer nahi, zaudela sai, ez zaite saiatu lertzen, egon zaitela sai, ez dut zugandik ezer nahi. Para para pa pa, para para pa, para para pa pa, para para pa, para para pa pa, para para pa, para para pa pa, para para pa. Keep calm and bigarren kafea.